Utzi guzue hasi aurretik, urte hauetan guztietan bidelagun izan ditugun, eta tamalez aurten falta zaizkigun bi pertsona gogora ekartzen. Tina eta Elola. Eskerrik asko bioi, agur eta ore. Ezin dugu eta ez dugu aztu nahi 2009ko uztailaren 31an gertatu zena. Remiri ez zaio oraindik beste edozein biktimak bezala benetan merezi duen aitortza egin. Baina guk argi daukagu. Remi bortizkeria politikoaren biktima da. Eta hori onartzea eskatzen diegu erakunde guztiei. Baita 17 Bilbonako udal gobernuari ere. Ezezkoan temati jarraitzen baitu oraindik. Ez gara nekatzen egia justizia eta aitortza eskatzeaz. Udalak eduki du aukera erasoaren arira biktima bati egiten zaion eraso bezala salatzeko, baino ez duela egin. Bilbonako udalaren arabera margoketa bat besterik ez da izan, eta ez biktima baten memoriari egiten zaion eraso bat. Berriro ere, bigarren mailako biktima bezala tratatu gaituzte, baina guk herriaren aitortza daukagu. Gaur ere, 9. urtez, hemen gaude geratzen zaizkigun 4 neurona eskaxauekin zuritz batzuk idazteko indarrak atera nahian, guretzat hain garrantzitsua den egun honetan.
Bukatu zaizkiguen maiteak dituzun festak, eta beste behin ere eharrak izan dira. Eharrak izan dira zuk beti bultzatu duzun jai eredua gure egin dugulako. Herriari begirako jaiak antolatuz, anitzak eta koloretsuak izan dira urtengo santioak. Eguraldia eta udala trumoitsu izan ditugu, baina badakigu euria beharrezkoa dela onjoek bizirauteko. Beraz, onjook bizirik jarraituko dugu, eta inoiz baino biziago gainera. Hazi, Remi, herriarekin hazi zinen, ederki hazi gainera. Ezi, zure eredua jarraitu zezi gara. Bizi, onjoak bizirik gaude, karakol eta bareek jan nahi gaituzten arren. Ausartu, zuk erakutsi zenuen, ausardiaz jarduten dugulako. Berriro itzuliko balitz, iragan denbora rotza, inorke luke jasango, sufrimentuen morrontza, baina egun senti oro, da ospela eta laiotza, oroi minetan bizi da, familiaren bihotza, ze utxune itzalpean, lagun arteko antortxa, Remi zurekin gozatu, genuen une bakoitza, gogoratzean sentitzen, denez maitasun bikoitza. Gaur ere jaso ezazu, merezi dezun aitortza. Politikan harrapari, diren makina bat miru, egaldi askean dabiltza, ez soilik bat bita iru, provokazio zantzuak eta herri bat testigu, itxigabeko zauriak gertatuaren izkribu, esbastikak monolito ertza suntxitu nahi digu. Herri honen amets gaizto, baten parte dirudigu. Justiziarik balego, jada bereak egindu. Naiz da etzaigun ona hartzen, guk egia badakigu. Saninazio egunez, beti krespoi beltzan jabe, gainditu ezin den luto, mingarri bat parez pare. Bederatzi urte pasa, direla baina alare, ezin gera joan bere, amets bat gauzatu gabe. Festa zalea San Remi, hori ez da nobedade, ta humore eta indarra, zuen ez bizi zutabe. Irriparrez oroitzea, nahiko luke ta pres gaude, ta beraz jaso besoak, eta egin bere aldea.